Hasi da ekinez jaialdiaren 3. aldia. Aurten lehen aldiz 3 eguneko formatuan ospatu da maiatzaren 29-tik 31-ra. Guztira 40 taldek hartu dute parte, horietatik 18 debagoienekoak eta 26ek lehen aldiz jo dute ekinez jaialdian. Gaur, ostirala, 5:30 zabaldu dira ateak eta gauerdira arte musikaz gozatu ahal izan da. Kaixo neskak, zuek gaurko nondi zatozte? Oñatitik. Eta ze talde dala etorri zate? Bueno, orokorrean talde gehiena gustatzen zaigu, baina bueno, Kaparra, J. Martina eta beste asko. 2 egunak hemen egitekotan? Bai, bisak. Eta orduan beintza gaur indarrak hartuta, ezta? Bai, bisar gehiago, baina gaur bai. Bidean oker, begirada zuzen, bide urutze berrian, azkena izentitzen. Kaixo, gaurko nondi zatozte zuek? Mendiorritik. Eta ze talde dala etorri zate? Hainbat, baina Nube eta Kareko Urrangak ikesteko goekin, bai. Gaur eta bihar hemen? Bai. Eta orduan indarrak hartuta etorriko zate? Bai, noski baietz. Balator! Produktu ona, itxura hobea, zaleurik paregabe. Botoi jaleak, mutateak, plastikoaren enkantea, gozea zezinea. Zaten bolone, uomen gara eta, zaborrez gaude beteta. Kalean, datara zoruan, kasa supermerkatuan. Jendean lasterka, errukilezean, modo luzaina airean, erozorrak izatean. Gitxasana kriston mezkla dau. Apurua rock and rolla, baina gero ben aztuta erregiaz, eskapur bat, punka eta oso ezberdina gare. Orduan sortu da hor nahaste bat. Zuen lehenengo aldia ekinezen, nola sentitu zarete holtza gainean, zer da horrelako plaza batean jotzea? Gainera zer eta baiarakoak izan da? Placer bada, beti olako leku baten jotia, ez? Gainera dagoen montaje denakin eta gero jente gaztia ikusten da gainera, ja olako musiketan ja gero eta gutxio ikusten dela eta eskertzen da hori bai. Eskertzen da gure monuko talde bat olako plaza batera gonbidatzia eta placer rutsa hemen jotia. Pozik sentitu zarete holtza gainean? Bai, oso eskertuta. Izan dela dena, batorri gare apurua korrikan lanetik urten zuzenian ona, apurua terstreza, baina gero ja, holtzara igo eta pasa egin jako, así que asko disfrutatu dugu. Zerua goide, euren bedekua ebe, gure bilator, bedekuaz bozko. Badator, Jose Rotato, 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 badator, Jose Rotato. Zatozte gaur ekinezea? Zumaiatik. Zumaiatik. Eta nolatan, ze talde ikusta etorri zate?
Gaur, sin más, gaur sofokados zaren eta olakoak, da bihar, bihar beste danak. Eta Horreko danak. ez dago bereziki talde bat gustatzen zaizuena? Añube, Brigade, ondoi bai, kaparrak asko. Añube, Brigade, loko, kaparrak, biharko danak, Fray Eskriu. Orduan, pentsatzen dut, gaur eta bihar hemen. Gaur eta bihar hemen. Eta lo? Lo kotxian. Lo, albada, lo. Ezin baldin bada. Lo kotxian. Pautuaz bidea, hortzikara bortitzek, itzaletan agerira, zale zubia, Ni Bergaratik nator. Orduan, herrikoa eta herriko jaialdira. Eta zer dela eta ze kontzertu ikusi nahi duzu bereziki? Bueno, pixka danetik, taldiak, Brigade Loko, atxurri behontxo joa bela, jotzen da hola, pixkat ikusi, pixka danetik gustatzen jat, talde danak etorri dienako gustatzen jataz, orduan, Eta Bergarakoa bai, baina aurretik etorri izan zara jaialdira, ala lehenengo aldia da. Ez, aurretik etorritxa gare bai lagunak, kuadrian etorritxa, ezik, ondo, otxen. Zer esango zenuke dela ekinez jaialdia? Nola definituko zenuke ekinez? Ez da egite, herrixan ospatzen den jai bat, pixkat rock musika eta pixkat bai, sustatzeko ez hori, rock musikia eta. Moldetan datoz pertsonak, patroi berdinez moztuak, zerbait egiazkoa bereiztuko altzenuke, haien plan ilun baten panpinak. Lehenengo aldia da edo aurreko ediziotan ere izan zara? Aldia da, bai. Bereziki bada talderen bat entzun nahi duzuna? Bai, Nealta Fola. Oso ondo zer justu oraintxe bertan jotzen ari dira. Gabon, ekinek! Gabon, Bergara! Gora gutarrak! Ez da segururo jotzen horako estenatokia handi baten eta egiz esan horako publikoakin oso gustora. Harrera ona, hasieratik, bero eta gustora. Hasieran inponir utxen da pixka, baina bueno, dana ondo. Eta ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? Nik balorazio oso positiboa ematentzat, batez be auzolanian sortutako zerbait dalako, herrixak indako zerbait dalako, eta batez be, hori, gertuko jendiakin, gertuko taldiekin jotzeko aukeri daukagulako. Barneko amorruak kanporako, odol jarioa zure zarritikan. Nealta Fola, zarrazki deia, ez dugu gehiago behar. Gehiago behar, odola zuga bediraki, zuen kolpen, dartzen gaituzten, zuen esanek, gogorrako egiten. Ez zinezko forma gorri zapalduko, ezekarren izira gertut ikusiko, berdin zaigu gureaz, jarraituko dugu. Zarrazki deia, ez dugu gehiago behar. Gehiago behar, odola zuga bediraki.
Ni Legazpitik. Eta ekinezea zergatik, badago talde baten bat bereziki ikusi nahi dezuna? Bueno, gaur Arenesei eta Kale Kurdangak, eta nola gertu errapatzen digun, al jaleo. Gaur eta bihar ere etortzekoak zarete? Bihar ezakit etorriko gehan, baina seguramente bai, baina gero herrin baita kontzertu dauzkegu, osake igual herrin gazto pizkatin barko dugu. Txabaltatik. Eta zer dela eta ze talde ikusi nahi zenuten bereziki? Ni Lukiek, azkenak. Gaur eta bihar ere etortzekoak zarete? Klaro baietz. Eta gogotxu? Bai, gogotxu, ni bakarrik gaur, baina atope. Azterketa bukatuta, ja... Orduan hori ospatzera? Ospatzera. Placer bat, hemen olako antolakuntzakin, olako talde onakin jotzia, eta egia esan oso ondo pasa dugu. Eta bigarrenik, nola baloratzen duzue ekinez jaialdia? Egia esan oso ondo baloratzen dugu olako festivala montatzia, gaur egun ja do yourself modontako festivalak antolatzia ez da horren erreza, eta egia esan txalo bat antolakuntzako jende guztiari, kriston meritua daukate. Jende pila dago hemen lanian, eta lagun, lagun pila bat, ez dakit, dana, montajia, marketing, dana, super ondo bai. Moletan datoz pertsonak, patroi berdinez moztuak, zerbait egiazkoa bereiztuko altzenuke, haien plan ilun baten panpinak. Antzolatik gatoz, pixo justo. Eta kontzertu asko zeuden, bereziki baten bat ikustera? Kontzertu ona asko da, egiz esan aurten bastante kartelera ona, eta gaur da bihar bixetan danak entzutea generalmente. Orduan Antzolara junda buelta ingo dezue eta bihar berriz hemen. Bai. Gaina bertan dauku autobus asko, así que super ondo. Eta gogotxu orduan indartxu, biharko? Bai. Gaur bastante lasai, baina bihar tope. Ekinez jaialdiaren bigarren egunean sartu berri gara eta hasiera eman zaio edizio honetako egun luzeenari. Gaur, hilako 31, zapatua 11:00 ireki dira ateak eta ordu batak arte egongo dira zabalik. Kontzertu asko, eguraldi ona eta giro aparta da Bergarako labe garaietan.
eta behin zuek nondi zatozte? Gugatoz Mungitik, Bizkaitik. Eta zer dela eta ekinezen, badago talden bat bereziki gustatzen zaizuena? Bai, asko, etorgara ikusten arene, streetwise, kaparrak eta, Mungitik etorte tok eta lukie, bai, eta, bai, printzipioz kartelo zoa. Eta hemen egin duzuelo, atzo pentsatzen dut eskertuko zenutela estalitako leku batean edukitza kanpinden da, ezta? Bai, asko herria, txapa egin zaban txaparra dagaz, bazkenean, eukiko bagen un kanpoan izango zen kristolako rollo. Aurretik etorri izan zarete ekinezera? Bai, orain dela 2 urte edo lan etorri ginen eta oso ondo pasatu genuen, orduen berriro errepikatu nahi izan dugu. Guretzako oso gauza polita. Etxetik hurbil, jende pilo bat, jendea ikusi dugu abesten, disfrutatu dugu pilo bat egia esan. Oso polita, merezi hau benetan, holakoetan jotzea. Ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? Niretzat oso berezia, pegarako izen da gainera, herrian bertan olako jaialdi bat aukitzea, ez dakit balio daue inguruko musikarixak eta balorian jartzeko, begara jendea ekartzen dago bai, oso larra izen da benetan, eta ikusiko zelan bukatzen da, baina oinarteko gabintza balorazio oso ona. Guretzat azken izan zen, gure bigarren kontzertua, gure ibilbidean izan zen Bergaran, futbol zelaian izan dako lehenengo ekineza. Orduan hona bueltatzia izan da, ez dakit, familia nahi ikustia, gurekin kontatzen jarraitzen dabe jendiak, kriston erlazinona dauko orduan. Emozionante izan da, gaur gainera guzian egon gara super nerviosa, baina oso unkigarrixa hemen egotia berriro. Lehenengo ekinez hortatik ona, aldaketa ikusi duzu? Mordua, bai, kristona. Baina jaialdixeakin bai, jaialdixeak aldatu da, noski, lehenengo jaialdixe izan zen txikixaua. Han izan da, futbol zelaian izan arren, handixe izan zen, baina txikixe izan zen familiarra izan zalako, taldiak izan zian gure inguruko taldiak eta ona baldatu dau, ez dakit, genero gehiago dare, hemen jotzen, desberdina da, baina politxa bai, ezin zautu ikusi. Guretzako plazer handi bat eta eskerrik asko mila aldiz izan dugu, egile esan herri bertan abesti eta jotzien, plazer utxea eta oso ondo, oso gustora. Esan duzu abestu duzuela eta egon da momentu bat estenatokian, bi emakumezkoak bakarrik geratu zaretela. Zer da horrekin adierazten nahi izan duzuena? Ez, egile esan arazo badakeu, gizartien arazo badakeu, eta emakumeak behar dugu gure espazioa rebindikau eta pixkat horrei meniten eta dugu keinu hori. Ekin gora eta bera, betiko leskalera, jaitsi eta gero, infernuko atera. Tazina zoratzen tabernan sartzian, bertako danekin dantzatzen, ezarerako bakarra jode. Antzoratik. Eta atzo ere hemen egon zineten? Bai, atzo eta ostegunean baitxa, justo Ainhoa kantatu zebala, bi egunetan ja direkto hemen.
Orduan, pentsatzen dut zure kuadrillago bereziki zuek ikusta etorri izan diela, ez? Bueno, ostegunean behintzat bai, así que kriston ambiente garri zen, así que eskertzeko. Eskertzeko. Guretza berezia hemen gure herri xandalako, eta oin dela 3 urte jo ginen nolako eszenatoki baten, eta gaur bueltatzea oso politxe izan da. Gaur, pozik sentitu zarete, ikusleak ere animatuta ikusi dira. Bai, oso ondo, publikoa eskertuta eta gustora. Kriston girua onda, eta espero ginen baino beto ondio. Eta berriz tabernara bidean Tazina zoratzen tabernan sartzian Bertako danekin dantzatzen Ezarelako bakarra jode Gu justo Montreutarrak izan da, guetako ala hostia horrelako jaialdiatin jotia. Ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? Beti positiboki. Lagun onak, juergia, dana ondo. Bai, gero dana bergarara, porque hau juergaro bergaran. Baina oso ondo, bai. 10 bat. Orduan, errepikatzeko gogoarekin gatzezate. Kala baietz, kala baietz. Urren urtean berriro ekinez. Bueno, ikusten duzunagatik alde batetik saia, ez dakit, asko guztetak janiri movimendu eta ez dakit antza deixu, baina behintzet gorpuzkera hori libre ibiltxie, eta belaunetik txartu egon da alde batetik reto bat, baina superpolitxe izen da, jente asko gurekin zeuen, abesten oso momentu gertua eta oso politxe, guai egon da. Baina, hala ere lortu dezuen modua, ez? Estenatokin ere eman beharrekoa emateko, hau ekarrita? Bai, nik uste dut hori dela gure puntotako bat, rock gutxi dau, euskeraz gutxi hau, eta bai guztetan jaku jarrera puntu hori erakusti, eta nahiz eta bani geldi egon, beste taldeki edanak beste nagoen horrez, eta gustora. Kriston plazerra, hemen ikustia eginez bezalako karpa bat hemen beteta eta olako jaialdi baten dana beteta ikustia kriston plazerra eta azkenean aurpegi ezaguna bai, lagunak, inguruko jendia, familia eta oso valorazio positiboa itzen dugu kontzertuan. Horrelako plaza batean jo duzue aurretik? Justo horrekoan Kaleiko Ordangak disko orkestuna lotu zozkuen laguna di eta lotu zozkuen Jimmy Jassen eta horri izan zen lehenengo hartu eman aukik ginen olako estenarixo batekin eta olako infraestruktura dan azkenean kontzertu batekin, eta egiz izan da, hau izan da bigarren aldixa, baina hori. Ez da una jaztia, bez nondi gato zen, eta argi dauko nondi gato zen, eta nahiz eta olako jaialditzen da jende asko dagona, kristona montatzen da, argi dauko bai nondi gato zen, eta zelekuetan jo bihur.
dugu danok Gasteizen ibe, baina bakoitza dator leku batetik. Nina Elorri Sokua, hau Bingotarrai de la ciudad. Deustukoa. Astiarrakoa. Eta orduan denok hemen, Lasarte eta bebai. Denok hemen juntauzeate, asteburua pasatzeko. Gaur, eta atzo ere etorri zineten? Bai. Horrela hotxa, ezta? Kriston gaizkin deulo, dena ebikin bustizitzaigun, larre baten oso gaizkin. Baina ez dezu hemen kanpin denda sartu? Zaben lekurik. Hola plazaten jotia da la hostia, ze geu normalian gauz oiu da, geixo Gaztetxe taberna girora, eta bueno, hemen atzenien jentia ez da asko aldaketan, baina da topagune bat, pilima zirkuito horretan etakua, batzen dana hemen da, atzenean ezagun pilia, laguna, kriston girua, da eharra, kriston gozamena. Zuen aurreneko aldia ekine zen? Bai, gure lehenengo aldixea ekine zen, bestetan ikusle moura fanga, eta hoxe, lehenengo aldixea joten duna, da oso guztua. Eta pentsatzen da gaurkoan pozik zuek eta publikoa ere ez? Beraien artean ere ibilizara? Bai, nik uste dut jentia guztua gehatu dela, gube oso guztua, eta hoxe, 40 minututan emuten hemenak tope emun, da oso guztua. Guretzat placer bat. Azkenien Euskal Herriko estena musikaleko hainbat talde elkartu garen eta eurekin holtza partekatzea guretzako sekulako plazerra. Ikusleak zer moduz ikusi dituzue, giroaz aprobetxaten? Gustora sentitu zarete este holtza gainean? Bai, gisa esan oso gustora. Hilabete asko jo barik eta holako plaza baten jotzia eta inbeste jente gura abestitzak abesten entzutia, sekulako plazerra eta horietzapen oso politxak eukiko ditugu, seguro. Aurretik jo izan duzu inoiz ekina zen edo hau izan da aurrenekoa? Ez, hau lehenengo aldixea guretzat eta gisa esan oso gustora, antolakuntza bai oso ondo eta placer bat esan bezala. Zako, ondo. Ez dakit, normalian gai oitzuta gu entzat tabernetan eta holako gaztetxetan jotera. Eta, jaialdi baten egotea, baina, bentsat ez izatea, ez dakit, lastur edo promotorak atzean daen jaialdi bat izatea, ondo, positibua. Holtza gainean gustora ibilizarete? Ondo ibili gara gustora, gure saltzan. Gaur beste behin dut oroitzen, egun hartatik gurekin ez zaudela, hala ere maitasunez abesten dizu, entzuten egongo ezina bezala. Kontatu nahi dizut ordutik, tamalez besteren batek ere. Bergaratik? Eta bada talderik bereziki ikusi nahi zenutena? Gu Bergarakoak izan da, Brigade bai, eta Jube bai. Eta beste batzu baina horrek espezialki horretxe. Ekinezeko giroa nola baloratzen duzue? Bikaina, oso ona. Hau da, 3 urtetan india eta 3 urtetan etorriga eta oso ona.
oso ondo, oso erresa da. Gaizkia bestu arren jendeak dan ematen dago eta hori da niri betete duztena. Oso flojo ibilinaz, baina jendeak nivela la hostia. Orduan ikusleen nivela oso altu baloratzen duzu, ez da? Giroa paregabea izan da. Lehen esan du, seguramente lekuik onena guretako joteko. Aldiako natortxu, 40 minutu rock tal, baina hau etxien da, así que, la hostia. Nola baloratzen duzu zuek ekinez jaialdia? Ba, mundu berdinen ibiltzen garen edozein talde galdau jo hemen, kriston lan haitzen daue, ez dakit, dala ondo, kriston lan dago batzetik. Irabazi gauen dan baka, sarixia hori irabazi gauen eta ez dakit, nik uste dut oso eskertuta, ez, azkenien... Guretako da plasero de menjo, tío, osea, gu gatoz, ez dakit, ez gauen espero, horregatik. Sin más, hori, guretako plasero de menjo, tío, eta gustora gaz. Ekinez jaialdian lehenengo aldiz, zer uste duzu izango dela? Jendea pozik ibiliko da animatuta?
Bai, nik uste dut baiet, ez dakit. Guretako lehenengo aldixa da, eskaz egon da hemen, eta ez dakit, kriston girua eta oso ondo, bai, a ber. Kristoneko lan atzian. Bai, kriston lan atzian da, eta... Ekinez jaialdia nola baloratzen duzue? Batetik amarrera 9,8. Beti alda hobetu zeo zer, baina kristoneko lan atzian, infrastrukturak, taldiak, ez dakit, dauze dana aneortuta milimetro, ez dakitzu? No meto el tío donde no hay que pisar y no quiero amigos y luego se miran y nunca más rimo yo para sonar. ¡Coño! Los dejo de estar, tranquilamente y ya les comerá mis amigas de deseo. Y te lo juro que no lo hago para aparentar, solo por intenciones malestar, pero por su culo yo no quiero, lo quiero para atrás. Es mi enfoque, es la manera que tengo pensar. Sigo siendo el mismo, sois vosotros los que se animar. No le echo la culpa al tiempo, ni a ninguno de tus besos que hacían temblar. Dice que el tiempo ya curará, cuando bellotas y cascadas. Ella va de buena y malvada, quiere llevarme a la parte de atrás, pero yo no quiero parte de atrás. Quiero que me partas, no hay nada más. Quiero que me partas, no hay nada más. Quiero que me partas, no hay nada más. Vente, por aquí ni te acerques. Tengo maradura baguete, si ven atrás. Entro fresco, no me hace falta hacer juguete. Me muevo por el centro mejor que la caseta. Beti zare, ta ondo gare, sabes que estoy bien seguro, insoto alde. Ta ez bazare, no me vale, gerez etorri gugana hemendik alde. Beti zare, sabes que estoy bien seguro, insoto alde. Kriston postasuna azkenean, etxian jo eta ez ginen espero karpa hainbeste petauta egotia eta oso posi gure partetik. Jendea ere animatuta ez da? Bai, oso animatuta, oso ondo. Gaina Bergaran gure herrixan oso ondo. Kriston jendia bertan hemen egondan jende guztia laguntzan eta gola, kriston postasuna gaur. Elkarrizketan bonsaiare agertzea nahi zenuten, zer dela eta? Bai, azkenean, indala gutxia epe batetara ginen. Orduan, epe hori simbolizatzen daen simuloa bonsaia, ez da. Eta, ekarri hobesten ari eta gurekin eta suertia mundozku baitza, así que oso ondo. Azkenean bonsai bat lan askin behozun gauza da eta hori nahi genuen izgatzia, bai. Zuen aurreneko aldia ekinezen, gehiago izango direlakoan? Espero baiet, bai, gu oso gustora. Gainera gure herrixan oso gustora, bai. Orain dela aspaldi ezagutu genuen elkarran leku batetik bestera elkarren alboan erlojuaren arratzak aurrera doaz. Arreta patzi egindakoaz, onaino egindakoaz.
Bueno, guretzako oso jaialdi berezia da, ez? Indian 3 edizionetan egon gara, eta herrixan jotia beti nola oso berezia dan guretzako, jaialdi honetan dauka beste punto extra bat edo, ez dakit, ez? Aldi berian handicap bat, ez? Azkenean, etxian gustora sare, baina, bueno, urduritasunak nabaritzen die gehiago. Orduan, ze espero dugun kontzertu honetatik, azkenean jaialdi iztia oso berezia da, ez? Azkenengo talde bezala. Orduan, espero dugu jendia oin arte bezala gotia, topera disfrutatzen, kantuak abesten eta mugitzen. Ekinez, urtez urte azten joan den jaialdi bat izan da, zuek 3 parte hartuta, nola ikusi duzu evoluzio hori? Bueno, oin dela gutxi esan den bezala, Ekinezek edizio ez, erakusten dau askuntza prozesu bat ez, azteko gaitasun handi bat, bai profesionalki hemen eszenatokiatzian da ikusten dien kontuetan, eta bai publikoai begira daren gauza ezberdinetan, ez? Hasi ginen Agorrozineko futbol zelaixan, pasauzan kiroldegira eta urtero gauza ezberdinak, ez? Aurten tatuaje tailerra, horrek urtean egozan beste 1000 gauza. Orduan Ekinezek urtero erakusten dago askuntza gaitasun bat, ez? Eta zera humano handixa, laguntza personala handixa, herriko jendea hemen laguntzen, ez Bergarakoa bakarrik, Baiarako herritatik jende asko dabil laguntzen. Orduan bada gauza handi bat, eremu oso txikixan edo antolatuta, edo eremu txiki bateko jendiakin, beraz oso berezia guretzako bai. Oso ondo, inoiz izan dugun Ekinezik handiena eta harrituta jendearen harreragatik eta harrituta jendeak erakutsi duen prestutasunagatik eta bueno, kristongo giroa sortu dela eta gu oso pozik, valorazio oso ona egiten dugu momentuz. Aipatu duzu inoiz egin den Ekinez handiena, aurretik pentsatzen dut antolaketan lan gehiago, tartean ere lan gehiago hartu behar izan dituzuela, merezi izan du lan horrek. Bai, askotan igual pentsatzen dugu ezia merezi duen hainbesteko lan egitea horrelako 2 egun edo 3 egun antolatzeko, baina gero ikusten duzu jendetza guztia hau, ikusten duzu dena zelan doan harrera, ez dakit, dena doala ondo eta nolabait hartzen du zentua, egiten dugun lan guzti horrek. Eta hori oso pozgarria da, beren oso pozik gaude horregatik. Elkarrizketatu ditugun musika taldea, jendea ere guztiak oso gustora eta zerbait nabarmentzen baldin badute antolakuntza da, ez? Herriarentzat egindako zerbait dela Ekinez. Bai, guk ere asko zertzen dugu, hasieran musikariak oso ondo portatu direlako, txandalariak, gerturatu den jendea eta uste dute kaleko doinuen elkargune hori sortzerakoan benetan sortu dugula eta lortu dugula jendea egotea testu inguru horren baitan oso pozik eta komunitate hori sorten, beraz, gu behintzat oso pozik gaude horrekin. Hey!
Betiko gaizti bat. Eskerrik asko.